Ba, oso gogorra, zabaldu ostaz begiak eta konturatzen az benetan dala arriskutsua. Oso interesgarri ze, eta iruditeate oso ideia ona itie streaming bidez. Aproposa ikusi dut gure adineko jendearekiko lotura izatea, azkenean gu gara laster karneta aterako dugunak, azken batean hori kontsentziatzeko. Balio izan ozta konturatzeko drogak eta alkoholak zer agindeko iratzeak orduen. Game overrak betirako bukatu dela esan nahi du. Badakizu ez zeintzuk diren trafiko istripuk gehienen atzean dauden kausak? Alkola. Ba, oso ondo. Interaktu daue gugaz eta orduen izen da parte hartzeko modu eta orduen asko guztiak. Egizan ez neban espero egotiolako interakzio hori gure gazta. Iruditu zait originala, ez da sarritan ikusten den gauza bat. Gustaiate asko, ze izen da beste modu bat originala, eta egon da oso ondo restaute eta ikusi da egon da lan bat horren atzien. Testigantzak izut dira importanteak, ze testigantza batek egiten dizu reflexionatza edo. Heldu txirrina jo eta bapatean ate hori irekitzean ama bat. Jumiziela ama baten etxera saltzen bere semiei lehen dala eta Atarian berriro gendenean ama horren garrasiak entxutea. Izen da oso gogorra hori. Zuhiltzaiak bat ez ere. Kontau da historia oso modu asko sentitu dagoela berak kontau dagoena eta ez dakit ukitu ozta. Bizek hil dugu esan. Aita da semie. Gaien onkitu ozta azkenak. Zunena harrapatu indute. Da momentu horretan pentsetan doz du Segura hanka apurtu inauela. Pasetan dute uda kanpin baten eta hori egoera juteko jaietara eta holan bai bizi izan dut. Iruditu eta oso gogorra, oso gazte eta nire neba galtzia izango zen oso gogorra niretzat bai. Baina azken batien aldozu galdu bizitza bat, aldozu eukin istripu oso larri bat eta ikusi da moduen bideoen eukin non hor galduko zule edo mobilizatzeko arazo eta holan. Ez nazela ateratzen ni bakarrik kaltedun, nire familia, nire lagunek eta ez duten ezagutzen beste familia bat. Kapaz izango dira aurrera egiteko bizitzan zu gabe? Nire emoten dozta bildurre. Erabiltzie buruera, esango nintzen erabiltzeko burue eta adin bategaz jakimeko genule zer egin da zer ezein. Batez ere konturatu naz saiestu biogula gidatzerako orduen drogak eta alkohola. Neukan kontzientzia bat, baina orain kontzientzia hori askoz garatuago dago edo askoz handiago da. Erabili biogule burue, garela gaztiek, baina jakin biogule benetan errealitate baten bizitzie eta alkoholak edo droga dekozera kontsekuentzia oso gogorrak, igual momentuen dala divertigarria, baina benetan gero ez.